Jose Antonio Maruri Nabarnisko alkateak eta Joseba Etxebarria, Sustabiz Fundazioko arduradunak Nabarnisko udalaren eta Sustabiz Herri Kirol Fundazioaren arteko lankidetza hitzarmena izenpetu dute udalerrian Nabarnisen herri kirolak sustatzeko. Bueno, Sustabiz Fundazioan izenean, eskerrak emon Nabarnisko udalari geugez batitearen eta konpromisoa hartzearen, aurrengo laburtetan Nabarnisek bai herri kirol zentroagaz eta urtean bertan herrin antolatuko dan bai herri kirol pelota eta arrauneko umentzako jardunaldi parte hartzaileak aurrera eroteko. Gutxako oso garrantzitsu izin be geure proiektu eta fundazioan lehenengo proiektuen erroa inguruko herrieketan lanean ibiltea da. Eta ametik eta aurrungo urtera begire martxan eta lanerako gogoakaz eta eskerrak emon barriro Nabarnisko udalari geugez batitearren. Bale, eskerrik asko. Udalen partetik, eskerrik asko zeu hori, azken baten zeuen handik urten da gau. Da, guk ondo ikusten dugu, batez be, herri kirolak eta sustatzie, da bai peloti eta arraune, batez be, herri kirola ez da, herri kirola ikusten da, gerot gitxio dau, galtzen doi. Da, aukera bat eukira izela eskualdien dauzien gaztiek eta hori, gure badabie, ikesi edo jakin herri kirola zer dan da hori, ia portxu rekupereten modu, guk Nabarniz beti zen da herri kirol salie, proba salie, eta ia proiektu urte modu aurrera, eta ia gaztiek animatzen badire. Eta eskerra zeu eri, hau montak guzti zaitzen. Eskerrik asko eta lanerako prest. Eskerrik asko.